Ongi etorri ikusentzuleok, hementxe gara, Altamirako futbol zelaian, gaur Ordizia eta Oiartzunen arteko partida, eta gurekin betiko legez, Aitor Madrajo, kaixo eta ongi etorri. Atxaldeon. Bueno, hementxe, ditugu Ordizia eta Oiartzun, Ordizia 9. sailkapenean, une honetan gainontzeko partida jokatu dira, hoxe falta da, eta Oiartzun 3. une honetan sailkapenean. Ez dakit, nola ikusten duzun gaurko partida? Bueno, Ordizi ezagit, sensazio gehiago hilala bizikoa izan daitekela. Bi azkeneko emaitzare nahiko karkaxa izan zen, kaskarra barkatu, eta ez dakit. Eta ja ikusten dugu hasiera eta Oiartzun irabaziezkeo ondo jarri daiteke, aurreneko inkluso, orduan partida gogorra ikusten dute hasiera batetik. Hori da esan bezala, Oiartzunek hau irabaziezkero lehenengo jarriko litzateke sailkapenean eta Ordiziak orain 9. da, baina hau irabaziezkero 7. postuan jarriko litzateke. Ikusi beharko azkeneko partidan, azkeneko hitzorduan partida polita ikusi genuen, baina emaitza etzen zorioneko izan etxekoentzat, 3 eta 4 azken momentua sartutako gol horrekin, ea gaur sorte gehiago izaten duten etxekoek. Hortxari dira, ikutzen baloia, Ordiziko talde atzetik. Ea hortxe gora, luze jokatu, ondo buruz orain, kontuz, hortxe bereskuratu ondo, Ordiziak, hortxe ezkerregaletik, erdiratu dezake, erdiratu, ez dago inor, eta, sensazioa barrua zijola. Bueno, nahi badezu igual komentatuko dugu zeintzu ditugun gaur jolasten, Ordizin dauzkagu Iriarte atezain bezala, Iraitz Azkue Otaegi, Ugaitz Arto Galpar, Altuna, Kalbillo, Oskar eta Bingen. Bueno, hori esek 11ako izango litzateke, eta gero hortxe atean izango ditugu, edo Olkian hobesan da, Eneko Bega, Pitu, Asier Sanz, Aitor Altuna, Musta eta Julen Txurruka, baita Gartzi ere, eta aipatuko dugu entrenatzailea justo Lillo dela, beraz, gazte ugari, Aitor. Bai, gaurkoan lau juvenile hartu behar izan ditugu, lesioak direla eta bueno, aurrekoetan joan direnek ere nahiko poliki ibili dira, eta bueno, gaurkoan ere sensazio ona ematen duten, eta beraientzako ere, ondo jokatzek animoso jatzen ditun. Oiartzun erasoan orain, eta kornerra izango da, edo ez, ateko sakea bandu. Hala? Bai, ateko sakea. Bai, badirudi baietz. Bueno, bitartean Oiartzuneko taldeari bidatuko diogu. Hortxe ditugu, Inarra, Jon Mikel, Etxeberria, Beaumont, Argaiz, Leonet, Fernandez, Kapitaina, Goikoetxea, Garzia, Ladazaran, Kazabon. Eta gero atean, edo Olkian hobesan da, Michelena, Orukieta, Marin, Etxabe, Eizmendi, Noble eta Bengoetxea. Penaltia eman du. Penaltia, ez da nun ikusi duan nik hori. Hortxe jaurti egingo du, eta gola. Ez dakit nundikan... Hemen ez gara konturatu zer izan ziteken. Penaltia izan denik. Ez dakit errepikapena ikusteko aukera dutenak. Gu momentu enten ez daukagu aukera hori, baina... Arraroa izan da. Bai, nahiko arraroa. Gure duda kornerra edo ateko saka izango ote zen, eta beida, penaltia. Ez gara oso ondo hasi ordun. Oiartzunek asko ere protestatu ez du egin, baina ez dakit. Ez dakit, arraro xamarra iruditu zait. Nahiko arraro izan da, bai. Nahiko arraro izan da. Bueno, guaingo berriro ere, atzetik hasi beharra. Hori da. Ez da bat ere ona hori, moralantzako, baina, aurrekotan ere egin izan dute, remontadea, gaurkotan remontada eta irabazteko aukera daukagun. Hortxe, aterako du Ordiziak baloia, orain markagailua irautze izango dute helburu, utxeta bat, 3. minutuan, Ea gero aukera daukagun jokaldia berriro ikusteko eta aipatuko dugu zerbait, baina guri behintzat hemen gauden bi hori arraro iruditu zaigu, ez dugu ezer ikusi. Kornerra, ateko sakea hortxe izan gara, baina penaltia bintzat ez. Hortxe kontuz, orain Ordiziak falta izango da, Oiartzunentzat. Iraitz Garmendiak egindako falta. Duela bi aste gol ugari izan genituen lehen minutuetan, eta gure alaxe hasi da, gol bakarra, 3 minutu eta gol bat dagoeneko. Ikusi beharko, orain zer reakzio duen etxeko taldeak. Hortxe orain eskubitik ikutzen, Oiartzun, luze joko du. Eta alboko sake izango da, Ordiziarentzat barkatu.
Bueno, partida hasiera ez da ona etxeko taldearentzat, baina bueno, beti aurrekoan ere esan genuen, hobe gola jasotzea 3. minutuan, aurrekoan pasatzen bezala azkeneko minutuan baino. Bai, halaxe da. Gertatzen dena da, bueno, indarra behar dula mentala, Hori. eta Kolpea da. utxu izango balitz bezala jarraitu eta alduguna egin. Baina ez dakit ordizik aurten zorte aldetik ez daukela zorte handigirik, ez dakit, egia esan ez dut hitz egingo, baina ez dakit, eskuren bat edo egondan, edo zatiken ez duguela jokaldi arrarorik ikusi, baina... Bai, hori inkognita bat izango da, penaltiarena ez du ikusi eta hortxe mugitzen atzetik orain, Ordizia. Harto baloiarekin. Hortxe atezainaren atzeratu, honek zabaldu eskuine galera. Zer bilatzen duten, agian luzez motzean jokatu du. Otagik Oskarrekin, baina gaizki. Egin du baloia, Oiartzunek, gol aukera izan dezake, hortxe da. Ea zer. Mota berri hauek, danak hor barruan eta... Hortxe atera du, oso itxia. Motzean, ez dago inor, ondo atera Ordiziak orain. Ea kontraerasorako aukera duten, ez dirudi bezaloko saka izango da. Lillo dagoeneko urduri ikusten dugu, kanpora gerturatzen da atzera eta aurrera. Zerbait ikusten dugu zaiona edo... Hortxe alboko sake atera orain, atezainarekin jokatu. Ea Iriatek motzean, ezker galera zabaldu. Es que me pongo 50 y no me... Ordiziakoren partetik eta luze ez du lapurtzea lortu, kontuz orain, hortxe da Oiartzun baloiarekin eskuine galetik, falta izango da. Eta falta Altunarena, okorrezpanago, Xabi Altunarena. Ardiratzeko aukera izango du hor, nik uste. Bai. Eta ez dauzke jokalari makalak, Oiartzunek, Altuk eta Indartxuk. Aurrekoan ere Zarautzek min asko egin zuen, horrelako jokaldietan.
nahiko altuak ziren, Bai, alaxe da bai. eta ea zerbait ikasi duten ordiziarrek. Hortxe, erdiratu egingo du. Ea ba, Oso altu gaina. luze, Luze sartu egin du, eta bakarrik eta gola. Oiartzunen bigarren gola, Bakarrik. 10. minutuan, faltatik erdiratu, berriro ere bigarren ez erdiratu, eta hortxe, bakarrik zen, bakarrik, berriro ere defentsan egindako akatsa. 2 eta huts, huts eta 2, nobeto esan da. Ez da partida hasiera ona, etxeko taldearentzat. Fernandez kapitaina izan da golegilea. Eta sensazioa aurreko amezelaxe ere defentsa ahul xamarra ikusten dugu. Bai, defentsako akatsa izan da hori, bakarrik zegoen. Ez zegoen inor berarekin. Hori begiratu beharra dute. Bueno, huts eta 2 ez da hasiera ona. Bueno, ez dago besterik, aurre egin behar da. Eta 10 minutu besterik ez. Jokoan asko geratzen da. Eta hortxe, Ordizia ikutzen atzetik luze jokatuko du. Ez da luze, aurreko sake izango da. Ordiziarentzat. Hori hortxe da, ia zelaian sartuta, gertu, aserre egongo da. Ziur, aurrekoan ere etzen oso kontentu etxera joan. Hasiera eskasa izan zen, aurrekoan ere. Eta puntuak eskuan eukitzeatik bat ere gabe gelditzea, zen izan zen kontraeraso bat Ordiziarena faiatu, eta eak 80. minutuan igo, eta 4. sartu zuten. Hortxe kontuz orain. Bai, ez dakit hotzar sartu diren edo agian Oiartzundarrak sartu dira oso sendo. Penaltia ere bai, ikusi ikusi egin beharko genuke. Ez dakit, ez dute asko protestatu ala ere, ez dakit, ez dagoen agian zu besan duzuna eskuren bat edo sensazio hori izan daiteke. Ez da nik uste protesta gehiago egingo luketela, baina ez dakit. Hortxe Oiartzun ikutzen baloia orain, atzean lasai. Baloia luz izaten ari dira Oiartzundarrak. Jokatzearekin, baloia mantentzearekin, momentuz nahiko dute, eta Ordizik presionatu egin beharko du. Hori da. Eta baloia ea lapurtzeko aukera duten, bestela... Bintzat lehenengo zati honetan gerturatzeri baduten etxekoek, buruz orain ondo. Hortxe ezker hegaletik, Ordizia erasoan, zelaiaretik kanporatzera egin, baina atezainarekin jokatuko du. Iriarteko baloia, eskuine galera edo luze jokatuko du. Luze jokatu du. Baina ez dago inor. Ez dago inor, eta gozo, bereskuratu du Oiartzunekor, inongo arazori gabe. Errestasun askorekin. Bueno, rekuperatu du Galparsorok, ez du ondo bereskuratu baloi hori, kontuz orain epaiari jodio, eta bote neutral edo horrelako remate egin beharko dute. Hortxe, baloia Oiartzun. Posesioa Oiartzunez zeukan, da berai utzi die. Eta kontuz hor, pase politxa du, hor erdiratzeko, bai, hor sartu du, eta ondo defendatuta orain. Otaegi azkar ibili da hor, eskerrak. Ea ondo ateratzen dute baloi hori atzetik, berriskuratu Oiartzune baloi hori, erdiratu dezake, ez dioskuan jo, luze atera, ez da atera baloi hori. Oskar Erauzki, baina oso luze. Eroso izango da, Oiartzunetza baloi hori, atezainak berak utzi egingo du, utzi egingo du. Bai, esan bezala, Oiartzunek bere lehenengo lana egin du,
aurretik jarri eta ez batekin biki baizik, orduan guain lan guztia ordiziri dagokio. Ikusi behar fisikoki nola gauden, mentalki ere nola gauden, ze ja 3 porrot segido, ez da gauza erraza eramateko, baina bueno. Nik uste psikologikoki gainera penalti hori ez dela izan, pixka bat, ez dakit nik uste horrek eragina izango duela psikologikoki, 3 minutu jokatu besterik ez eta penalti bat, arraroa, eta dagoeneko markagailuan atzetik jarri, horrek ez du lagunduko noski. Baina, bueno, bigarrena defentsako akatsa izan da, eta da kontuz horre, oain erasorako aukera, luze. Ordizik defentsa aurreratu egin dula, eta horrek badakigu zer dakarren. Oain, Oiartzune kontraerasoan kontuz hor min asko egin dezake, baina eta baloia ateratzera orduan ez dabiltza oso fin, Ordiziarrak hortxe. Ez du mantentzen asko baloia. Erdiratzeko aukera orain, ez ondo defendatu dio, ondo tapatu dio, baina zerbait atera dezake hortxe, oso ondo atera. Ederki atera hor Goikoetxea. Eskarak etzegoen inorror. Azko emoztu du, baina berriro ere bakarrik. Eta kanpora orain. Eta kanpora ateko sakea. Oiartzun ondo dabil, hasiera honetan. Indartxo atera da, eta bueno, bere etekin atera du. Itxura hobea ematen ari da bintzat Ordiziarrena baino. Baina, bueno, guain dela, markagailu alde izan da, baina kasta erakusteko momentua iritsi da, eta bueno, Ordiziarrak kasta hori badugu, eta aurrekoan ere 1-3 empate egite lortu zuten. Gero zortze txarra edo, bueno, azkenen momentuan baita ere txartel gorria o bigarren horia ugaitzi atera eta hamarrekin ja zailtxegoa zen. Espero gaur hortatik ere ikasi izatea. Bai. Eta bueno, aber atatzen dugun energia hori eta aurrekotan bezala emaitza aldatzeko aukera daukagun. Momentuz ez dugu falta askorik ikusi. 15 minutu besterik ez dira jokatu, baina bueno, ez dugu nahiko joko garbia, jarraipen askorekin, ez da asko gelditu. Ea Oiartzunentzako baloia orain, kontuz aukera izan dezake. Jokali ederra indute. Oso ondo orain defendituta baloi hori, eta algo posaka izango da. Oiartzunentzat, aipatuko dugu. Ordiziak aurrekoan 3 eta huts galdu zuela etxetik kanpo. Hain zuzen beti gazteren aurka. Eta bestalde, Oiartzunek 2 eta 1 okerrezpan nago, irabazi zuela Real Unionen aurka. Eta esan bezala, Oiartzunek irabazizkero, lehenengo jarriko litzateke sailkapenean, Ordizia berriz irabazizkero 7. Bestela hortxe 9 punturekin jarriko litzeke, eta ordun beti gazte 2. izango litzeke, 10 punturekin. Hori da. Eta Ordizi, 9. egon da, mantenduko luke, baina gehiago behar du Ordiziak, gehiago behar du. Bai. Eta hurrengo partida Turinen aurka Oiartzunek, eta Ordiziak Añorga izango du. Bueno, Añorga 5. dugu. Lehenik eta bain, ea, gaurkoa irabazteko aukera duten. Utxeta 2, 17. minutuan. Eta alboko saka izango da Ordiziarentzat. Azkoek atera du. Horrek Albillo kaltunari ederra, baina luze xamar. Eta jaso egin du. Bigarren zutoinera berak jokatu nahi izan du. Eta Garmendiari zen baloi eske bakarrik, baina ez du ikusi. Eta kornerra ez. Ateko sakea. Bueno, gerturatzen ari gara, eta aukera mate beste dugu hor ikus Altuna igual baloia gehiegi eukidu hor. Garmendia zuen, iraitzamendia eske zuen bakarrik, baina paserak aukera bat zuen, baina eta botatzeko aukera egin du, eta bueno, zail txamarra, baina bueno. Behintzat iritsi geha eta aukerak egon daitezela. Hori da. Hortxe Oiartzun ikutzen orain atzetik. Lasai, inongo presarik ez dute hauek. Hortxe erdian jokatu, zelai erditen, ondo. Zabaldu ezkerre galera orain, eskubira mugituko dute. Luze jokatu orain, ez dago inoror, ondo buruz. Otegi ziur hor. Baina berreskuratu baloi Oiartzunek, hortxe zelai erdian jokatzen, ireki atzera. Baina hori tokatuko zaigu, Ordizikoei, baloien atzetik horrika ibiltzea. Bai. Orduan fisikoak ere lagundu inbardu hortan, da... Horra dibili gara dute kontraerasoan, kontuz orain, aukera ona izan liteke. Ematen zuen zela, horrela da. Ondo aurreratuta, azken lerroa, Ordiziak. 9. Garzia, Jokozkampo zegoela. Eta Iriarte azkarratera. Ordiziak behar du, gol bat.
Bai, eta lehenengo parten izango balitz, hobetogo, ze, bueno, behintzat gerturatu itentzea, eta moralki beste zea bada, ez da, beste gauza bada. Hori da. Baina horrela deskansura jonezkeo... Oiartzunen presioa ona da. Bai. Oiartzunen presioa ona da. Oso ondo mugitzen du baloia gainera. Goran ari dira presionatzen eta horren min egiten ari zaio. Ordiziari, orain atzean ikutu. Nahiko azkar berreskuratzen ari dira baloia kanpokoak. Eta hori ez da, komenigarria etxeko entzat, baina bueno, kontraerasoan ere izan dezakete, aukera, hori bilatu behar. Eta hortxe da orain, Ordizia lasai atzean ikutzen, Ordizia ez Oiartzun, luze jokatu orain, baina ez di joan horrentzat hori, Iriarterentzat izango da. Honek zabaldu, orain luze jokatuko du ez. Ea hortxe aukera izan dezakete, zerbait ateratzeko, baina ez, Oiartzunek segituan berreskuratu du baloi hori. Eta orain kontuz baloi oso nasartu dio, Iriarte iritsiko da, bai. Eta eskerrak. Bai, eskerrak iritsi den, bestela arazoak. Sufritzea tokatuko zaigula, gaur ere, sensazio hori daukat nik behintzat. Partida zaila dirudi, Oiartzun oso ondo ari da, ez ditu eskoa jaitsi, segi egiten du, sendo, segituan berreskuratzen du, presioa goran, eta nahiko erraztasunarekin berreskuratzen du baloia. Eta hortxe kanpotik, ez pasi txarra izan hori. Ez du ondo ikusi edo. Eta Iriartek aterako du baloia orain, atetik. Badirudi luze botako duela. Bai, luze jokatuko du. Hortxe doa Iriarte. Luze kolpatu, ea buruz nork eramaten duen, Oiartzunentzako izango da, edo, bai, hortxe, baina galdu dezake balio, ondo atzera, luzatu baloi hori, baina Iriartek hartuko du baloi hori berriro, eta ireki motzean, pentsatzen dut, hortxe, ireki. Luze orain, oso zaila baloi hori. Ez du, bueno, sakea bintzat atera du. Zerbait atera dugu, aurrean bintzat. Nahiko bertu. Ea, zer egiten duten, hortxe aukera izan dezakete, pixka bat erdiratzeko, edo zuzenean, badiru zuzenean. Rugbiko partidu baten bezala, aurreaka eta aurreaka boliki, a ber. Hori da. Hortxe erdiratzeko aukera izango du, alboko saketik, luze, horrazteko aukera duen, ez du inork ikutu, barruan baloia, ez dago inor. Eta inarraren zara. Arriskoan utzi du hor atzelariak, lau zenbakiak, baina, bueno, Bilmontek oso garbi ikusi du hasiera, baina gero barkamenare eskatu du, ze justu niritsi zaio atezainari. Bueno, hortxe Oiartzun jokoan orain, atzera berriro lasai, hauek ez dute presarik, hasieratik lasai dabiltza, goizatu eta ez dituzte paseak saldu. Bueno, guain kontan bai, bida, paseak saltzen. Aukera du, ez du asmatu pase horrekin, baina hortxe horrelakoak aprobetxatu beharra ditu Ordiziak, horrelako pase, akatsak pasean eta kontraerasoan. Sensazioa opari gutxi utziko dituela behintzat Oiartzunek eta holakoetan ondo aprobetxatu behar. Bai, momentuz behintzat oso sartuta daude partidan eta bi eta huts aurretik joan aurretik diren arren ez da biltza deskonektatuta, ez da gutxiago ere. Eta hortxoren eskuina galetikan jokoan oso ondo Oiartzun. Pareta bilatu dute, ez dute asmatu, baina kontuz orain. Garzia da bilor. Aukera izan dezakete, jaurti ez atzera egin du, baina hori Ordiziarentzat izango da. Bingenek, Garmendiari, Iraitz Garmendiari, eta hone berriro, Bingeni. Epa, kontuz hor. Atzea bai, presioa Oiartzunek, naiz eta irabazten jun, ez dio Ordiziari jokatzen utzi nahi. Bueno, ondo atera dute baloia orain, ezkerre galera ireki, pixka bat aurrera, hortxe. Azul hori bilatzeko hastea dute, baina oso ondo jaitsi dira Oiartzungo taldea guztia. Denak dagoeneko kokatuta dira. Eta orain Oiartzun atzetik baloia mugitzen. Ea ba. Ez pase, ez da sona izan. Ona izan pase hori. Beste aldetik zuen azkue, eske, baina ez da usartu otagi joko aldatzen. Alboko sake izango da, Oiartzunentzat 24. minutuan, huts eta 2, Oiartzun horretik. Lehenengo gola 3. minutuan iritsi da penalti arraroa, eta bigarren gola jokaldi on batetik iritsi da, falta erdiratu, gero berriro ere erdiratu du, bigarren erdiraketa, eta hortik etorri da. Huts eta 2koa defentsako akatsa izan da. Hori da, defentsa nahiko lo, ikusi dugu hor.
Alboko saka berriro ere, Oiartzunentzat. Hortxe, luze atera du, ondo, ez buruarekin gaizki eman dior. Eta Ordiziarentzako baloia. Aurten gaina COVID-a dela ez dela eta lesioak direla eta ez direla Ordizire esan bezala gaur 14 lehenengo taldeko jokalari eta 4 juvenil hartu izan ditu. Hor ditugu jendea lesionatuta, jende garrantzitsua taldearentzako, hor ikusi du leno ikusi dut beran Gorka Etxeberria, jokalari benetan garrantzitsua talde honetan eta ez dabil. Bueno, haze pasea sartu duen gotuz orain, hirugarrena izan liteke, ondo gelditu arte, baina ondo berriro ere, geldik eta bikaina, beste aukera bat izan dezake Oiartzunek, hortxe da, orain zaixiago du, falta izan da, bai. Esaten ari bezala, lesioak, eta horrek ere asko egiten du, jokalari potentek eta garrantzitsu falta direnean. Pasea sartu duen gotuz orain, hirugarrena izan liteke. Baina, esan berrago baita ere, juvenilek oso lan politia egiten ari dirala. Eta, horrek ekartzen duena da, behintzet taldean etorkizuna badagoela. Etorkizuna badagoela. Eta ez da gutxi. Eta hori ez da gutxi, alaxe da. Horrek albilu dugu hor titular gaur, baina, hor ere baditugu Eneko Bega, Aitor Altuna eta Julen Txurruka, aurten, juvenilak, oraindikan, azken urteko juvenilak. Eta, orain arte, bai Kalbillo, Galtunak eta Gaizkak ere bere momentun papel osona egindakoak. Eta, behintzet, esaten bezala, beltza ikusi nahi duenak, beltza ikusten du, baina, txuri ere ikusi behar da noiz behinka, eta horri heldu beharko diogu. Txarnetik honen atera beharra dago. Eta, esan bezala, COVID-a eta pandemia dugun honetan, aukera politia dute baita ere, horrelako, nik uste futbolen eta kirol guztietan izango dela, nik uste, hortxe, aukera juvenilentzat edo gaztegoentzat behintzat, aukera gehiago izango dituztela nik uste jokatzeko. Eta, esan bezala, txarretik zerbait ona atera behar badugu, hori izan liteke. Eta hortxe Iriarte baloiarekin orain, zabaldu, Ordizi atzetik atera nahian, luze jokatu, eta haze bi geldik eta ikusi ditugun Iriarteren partetik lehen, Bai, oso ondo ikusi dugu, bi aukera oso garbi eduki ditu aurrelariak, eta, oso ondo tapatu dio, bai. Bai, Ordizia golaren bila, lehenengoaren bila, iristen den, lehen zatia amaitu horretik. Aserre. Bai, Julen harto. Baloia golpatu. Ez da bil gustora badirudi. Hortxe, alboko saka izango da Ordiziarentzat. Ez da guin hor Oiartzunentzako izango da, presioakin zerbait ateratzeko aukera duten. Baina ondo, berreskuratu du hor aurrean. Eguzki atera orain. Eta eguzkiarekin atzeratu eta lasai hasteko aukera duten. Bakoitza bere kokapenean ondo jarri eta jokaldie fundamentukin hasteko. Luze jokatu orain Iriartek. Ordiziak baloi hori ondo... Oskarren sarrera oso itxusia. Oso itxusia Oskar Erauskin, txartel hori erakutsiko dio. Lehenengo izango da. Berandu xamar iritsi da. Bera ere, berak ere bazekien. Konturatu da bera ere, intentzio txarrekin ez zuen egingo noski, baina impotentziak askotan horrelakoak ekartzen ditu. Impotentzia pixka bat eta, ez da parteko beste handik izan, txartel horia, eta listo. Oso berandu iritsi da. Lehenengo txartel horia, 28. minutuan, esan dugu, jokoan nahiko garbia izaten ari zela, orokorrean, izaten ari da, oraindik ere, ez dago aparteko zer. Eta hor txoren atzetik jokatzen Oiartzun. Eta itxura, haizea moitzen ari dela baita ere. Bai, eta ez dakit, hotz honekin, haizeak are sentsazio hotzago emango du, eta ez dakit, jokalari intzako ona izango den, baina nahiko berotuta izango dira dagoeneko, hor txorain, zelai erdian ikutzen Oiartzun, luze joka dezake, ez motzean jokatu du, ondo mugitzen du Oiartzune baloia. Bai, oso ondo mugitzen dute, orain bazte baloia sartu duen, azte baloia sartu duen. Ezagit, sorbaldakin zerekin eraman duen. Oso ondo Iriarte hor, baina azte baloia sartu duen. Bai, Etxeberria horadi onda eta gutxigatik ez du baloia eraman. Horrelakoetan Ordiziak badu zer egina, defentsan horrelakoak eta despisteak horrelakoak eta azkenen horiek ekartzen dituzte aukerak eta arriskuak. Oso ondo Oiartzun, baloi oso onak sartzen ari da erasoan.
Eta ez da erresa izaten hori defenditzea, baina bueno, bai hori azkenean defentsaren lana hori da, eta hortxe ordiziarentzako ea aukera badagoen, ireki egingo du ezkerre galera, Hori ea da. erdiratzeko aukera Dago azkue, a ber. izango du, erdiratu, kontuz eman dezake, baina... Bai, Oskar Eroskinek baina guti xamar eta, bueno. Ez oso ondo engantzatu. Baina, bueno, horrek esan nahi du, aukera daudenean iristen ari garela, eta, bueno, ez dugula itxi behar. Gaur goizean eguerdian izan dugu, Atletik eta Eibarren arteko, eta hortxe ikusi dugu, Jurik sartu du hor, lako gol bat, boleaz, antzekoa izan da, hor gogorarazi dit. Hori sartuko balitz, ikaragarri, Hortxe orain baloiaren txako borrokan. Bai, Goikotxeak ondo eutxi du baloia, 3 aurkarin ondon. Eta, motz jokatu nahi du, hortxe jokatu. Eta hor ikusten dugu Lillo, gora eta bera. Bai. Eserlekura, buelta. Gongo. Musukoak enduta garrasi egin. Bueltan, baina bai. Ezagutpea pixka bat ezagututa, urduri ikusiko dugu. Badiru ez daula oso gustoa ikusten nahi denarekin. Ondo bereskuratuta orain baloia, luze jokatu. Baina Oiartzunek buruz oso ondo bereskuratuko du baloi hori, eta kontuz hor, bereskuratu liteke. Baina Inarrarentzat baloia, Oiartzun batezainak, hortxe jokatu du, defentsarekin motzean. Oiartzun ondo ari da, seguru, sendo, ez dirudi akats asko egingo dituzteni, baina bueno, edo serio ikusten zaie jorasen, bai. Oso ondo ari dira jokatzen. Hortxe, atzera berriro ere, atzean ikutzen lasai orain. Oiartzungo taldea, orain erasoko auto izango du kontuz hor, bidoaz, ez da oso nahi izan, ordiziarentzako, baina kontuz berriz hori bereskuratu, area kanpoan orain, barola barrua sartu. Horrak alparsoro egon da azkar, zebazi joan... Falta. Bai, eskupeta kargauta zeukan, 8. zenbakiak eta gutxigatik. Iriartek aterako du falta hori, atzetik, 31 minutu. Orain badago tartea, lehen zatian gole matxartzeko. Hortxe luze, Iriartek, ondo horraztu baloi hori, aukera izan diteke. Alparsoro, baina ez du... Defentsan ere sendo Oiartzun, ondo ari dira, akats gutxi, aukera oso gutxi ematen dituzte. Bai, azkenen nun zauden kokatuta sailkapenean zer esana dauka, ezta? Bai, zerbaitegatik da, eta ikusten da jokoan, baina bueno. Pase politia hor erauskinak gaur zer egiten duen Bingenek. Bi erausken ditugu gaurko honetan, da, klaro. Bingen erauskin 11 zenbakia eta Oskar erauskin kapitaina. Anaiak. Ez dira bat ere badaude, Oskar eta Raul gaur lesionatuta dago. Leheno ere komentatu da bezala, Raul ere puntu garrantzitsua, baino ura ere lesionatuta dago. Raul eta Oskar anaiak dira, eta bueno, Bingen erauskin da, baino ez du ez errikusirik. Hortxe erdiratu ordiziak, labur, motzegi, baina horrenik aukera izan dezake, kontuz hor hitz egin inberrute, ez dira komunikatu. Ondo bereskuratuta baloia orain, bera jokatu nahi izan du, ez du lortu, onatzen, etzen txarra, erregate hori, eta kontuz orain, Oiartzunek zerbait atera liteke, ondo presio hori, goran, ondo presio hori. Horrelakoak ikuste ditugunen Mesik egiten duen errezak ematen ditu, baina ez dira bat errezak horrelakoak. Eta ondo atera du baloia, Oiartzunek presio horretatik ondo atera da, orain ez du asmatu pasean. Iraitz Garmendia, makina, aurrera eta atzera, beha iritsita eraman. Hortxe, ordiziak kalitatea badu, ondo ateratzen ari da baloi hori, orain pase bikaina sartu du, baina ez da iritsi behar zuen tokira, baloi hori. Bueno, pixka jokua lasaitu eta arnasa hartu eta egiten dugun. Bizi atera du baloia Iriartek, hortxe, odizio horien ezkerregaletik zerra bilatu lezake, alboko sake izango da. Azko esaiatu da, baina... Eta ez da, nik ritmo honetan partidu oso gala jarraituko duten. Nik uste dut ordizik, nire sensazioa da igualagian lasaitxego hartu behar duela, eta sensazioa daukate azkarrik gola sartu nahian, da horrek ekartzen du azkenen inprezizioa. Nik uste dut lasaiago hartu, eta bueno, beraien jokua egin, da... Bigarren zatean Oiartzunek ere agian atzean sartuko ditu gehiago, atzerago, lerroak atzerago kokatuko ditu agian, baina bueno, ikusi beharko. Korner honetan,
Kornera, mentxe aukera, beti esaten dugu, baloi geldietan, berdindu egiten dirala. Bai, eta guk, aukerak. ordizik erremetatzaile onak baditu. Horra ditugu Otaegi, White Serrano bera ere. Kornera motzean ateako du. Eta, etzen txarra, baina alegin dio. Gehiagizkoa. Baina, intentzioa ona zen. Bai. Atera ezkero, etzen txarra, baina, Baina marratik oso gertu zegoen, Oskar Erauskin, eta horrelakoak azkenen ez dira oso horrexak. Ez dakit, luze, atezaina berak ere ez dakit, orain bai, luze jokatuko du. Hortxe, kolpatu baloia, eta Oiartzune buruz ondo. Hortxe, kontuz, berreskuratu Oiartzuneko baloia. Eta, zer adierazi du? Otagiren falta. Txartel horia, Gogor xamarra iruditzen zait. Bai, ez dakit. Inbesterako iruditu baloira, baina bigarren txartel horia izango da. 35. minutuan, biak Ordiziarentzat. Eta falta Oiartzunentzat. Hala ere, beak ez du asko protestatu, hemen ikusi ez dugu zerbait ere agian egongo zen. Urrutitik balorazio egitea igual errexegi da askotan, da ez badu hainbeste protestatu horrela izango zen. Oiartzunek beste aukera bat izango du, erdiratzeko eta zerbait ateratzeko. Ikusi beharko, asmatzen duten edo ez. Hortxe, motzean jokatu. Iriki ezkerre galera. Honen erdiratu dezake. Baina motzean jokatu du, ondo tapatuta Ordiziarrek. Baloi ardian bakarri da orain. Ondo sartu, azte pasea sartu dion, bigarrenera, ez dago inor. Luze, eskerrak, luze gontzaienik. Eskerrak Ordiziarentzat, noski. Bai. Oiartzunek hor erdian baditu, jokalari batzuk segurako pasea sartzen dituzte. Bai, Fernandez kapitainan jokaldi oso polita izan da. Eta lehen esan bezala, hor 9. zenbakia Garzia hor dago, danetan zai. Bai. Aurrelari peto-petoa. Berroen tarteko pase onak sartzen dituzte. Eta altxe, alboko sakea Ordiziarentzat. 10 minutu inguru, lehen zatia amaitzeko. Gol bat ondo etorriko litzateke, etxeko taldearentzat. Ondoren bigarren zatiari beste mentalidade batekin aterako lirateke. Gol baten diferentzie, zain bestekoa. Eta hortxe, aukera izan liteke. Oso polita pasea, Kalbilok egin duena. Defentsa ondo kokatuta dago, baina aukera izan liteke. Buruz Galparsoro ikutu, berriro ere, baina ez du asmatu orain. Ez du ondo atera Oiartzunek. Berriro rekuperatu da. Baina atezainarentzako izango da. Bai, zail txamarra zen hori. Segituan kokatzen dira Oiartzundarrak, defentsan segituan oso ondo jartzen dira, oso ondo kokatzen dira, eta segituan nabaritzen da Oiartzungo bi jokalari besterik ez erasoan, eta hortxe 4 edo 5 badira defentsan Oiartzunek, Oiartzungo taldean, zaila, baina behintzat Ordizi ikusten dugu ja beste atera inguratzen ari dirala, edo behintzat saiakera egiten ari dirala, eta hori ez da txarra. Hala behar du. Golaukeraren bat bilatzeko gerturatu beharra dago. Eta hortxe, motzean atera Oiartzunek orain. Bai, Oiartzunek baloia eduki nahi du. Eta, kontuz, hortxe, area ertzean dira. Ondo atera baloia orain. Oiartzunek berreskuratu, kontuz erasoan. Ondo Ordiziak orain. Atzetik sarrera, txartela izango da. Bai, txartel horia, zalantzari gabe. Txartel horia izango da. 10. zenbakia. Ladazaran, bai. 3. txartela, horrengoan Oiartzunentzat, lehenengoa izango da. Argia, oso argia izango da. Bai, atzetik sarrerea. Eta, luze jokatuko du, nik uste. Dagoeneko bukatzen ari zegulen zatia, eta zera bilatu gara dago. Inguratzeko aukera hona izango da, ez dakigu haizea, guain badirudi nahiko lasai dagoela. Hortxe, luze, buruz, ez ondo atera du Oiartzungo defentsak, orain buruz ondo Ordizia, baina atera egin da hori. Eta, Ordiziarentzako beste aukera bat hor. Azkar atera du, bai, Galparsoro hor zegoen prest. Ateratzeko gaiden, nubaitetik, saiakera. Baina ez da gauzatu. Kontuz horren, kontraerasoa izan liteke orain Oiartzunentzat, eta trebeak dira. Bai. Arriskoa ez da pase hona izan, baina kontuz.
Bueno, alboko sakea Ordiziarentzat. Hortxe. Alboko sakea atera. Baina segituan berreskuratu du Oiartzunek baloi hori. Orain Ordizia ondo. Hartok moztu du, ordoak albillo, baina baloiari behiraturi gabe. Hortxe Oiartzun ikutzen orain atzean, ondo, bizi, azkar. Baloi asko ikutu gabe, baina orain Ordiziak ondo berreskuratu du. Eta Otagi hasiko da berriro ere. Iraitz Garmendia, Galparsoro eskatzen ari zaio baloia, baina erdira erabaki du Gaitxerran hori. Baina segituan bereskuratzen du, Oiartzune baloia. Ez dakit kolore argigoa dan edo ez, baina ematen du hori gehiago daudela urdinak baino gaur. Bai, niri horregatik esan dizut, defentsan beti iruditzen zait, ez dakit, lau edo bost daudela, eta Oiartzun darrak ez dakit. Horrek esan nahi du kokatuta, eharki daudela kokatuta, eta oso ondo kokatzen dira. Eta iritsire iristen diela. Azkar gainera. Eta alboko sakea izango da, Oiartzunentzat, 5 minutu, lehen zatia amaitzeko, utxeta 2. Hemen Altamira futbol zelaian, Ordiziarentzat, 3. porrota izango litzateke hau galduzkero. Jarraian, 3 berdinketa jarraian egin zituen, lehen 3 partidotan. Eta, bueno, hau galdu ezkero behintzat beste 3 garaipen etortzen diren ondoren. Horrela izango balitz, baina... Ja. Bueno, orain kontuz, Oiartzunek enatzako erasoa, arriskutxe izan liteke. Badirudi ondo prestatuta eta fuerte daudela batzu behintzat. Hortxe, area ertzean, ondo sartu, bueno, lasaitu da baloia. Orain, 3 dira, Ordiziako ez da ez error. Eskuarekin. Eskuarekin heldu du, bai, pentsatzen zuen falta pitatuko zuela, baina ez zaio iruditu epaileari eta eskuarekin ikutzerakoan, Iriartek aterako du baloi hori. 51. minutuan, utxeta 2 markagailuan. Ordiziak huts, Oiartzunek 2. Luze jokatuko du Iriartek. Bilatu beharra dute atea. Hortxe kolpatu. Buruz nork eramaten duen, ondo orain. Jetxita. Jetxi du, bularrekin. Hortxe, eskuina galetik. Aukera izan diteke. Ez da goinor hor. Baina, ez da goinor. Eta utzi egingo du atezainak. Falta eskatzen zuen, baina ez du horrela ikusi epaileak. Batetik aterako du, Inarrak, Oiartzungo atezainak. Honek ere luze jokatuko duela dirudi. Bai, kolpatu. Eskerra aldera, ondo orain Ordizia buruz. Haizeak nola gelditzen duen baloia. Altamirak dauken gauzeta bat zurrunbiloa sortzen da hor zelaian. Eta banderinei bidatuta, bakoitza bere aldera ematen du. Eta guain, haizea favoren bai, haizea favoren eukita itxita aterako du hartok, ezkerra. Aukera polita, lehen zatia maitzen ari garen honetan, ea ba, lehenengo iristen den etxeko entzat, eta bintzat bigarren zatian morbo pixka bat edo gehiagoa dugun. Hortxe. Haizea gaina utzaldera daukagu, ondo neurtu beharko dute bestela. Fuerte egin banezkero. Ea ba, hortxe. Erdiratu... Oso polita, eta ez du asmatu kornera, edo, ateko sakea. Ateko sakea markatu du, bai. Badirudi azkuek eman diola. Ez dio oso ondo eman, baina aukera oso ona zen, erdirak eta bikaina. Zentro oso polita izan da. Erdirak eta bikaina izan da. Eta orain presari gabe, Oiartzunek bere denbora hartuko du, baloi hori ateratzeko. Eta sensazia, Ordizik ez dula etxi, eta bueno. Ari dira gerturatzen pixkanaka. Orain aukera gutxi horietan asmatu behar, baina mintzat aukerak izaten ari dira. Oiartzun orain erasoan ireki, ez du ireki, erdian jokatzen, ondo orain aurrelaria, eta eskerrak. Kanpora, beste aukera bat Oiartzunek. Eskerrak Ordiziarentzat, lehenengo zatia amaitzear utxeta 3 joanezkero, psikologikoki hori jaba izango litzatekela kolpe benetan gogorra. Motzean jokatu, Iriartek, berriro ere baloia berarentzako, orain ezkerre galdera ez luze jokatuko du, edo, bai, luze jokatu, baina Oiartzune bereskuratu segituan baloi hori, ez du ezer ikusi epaileak, baina bai. Falta pitatu du. Zapaldu indu altuna. Falta izango da, luze nik uste jarri beharko lukela baloi hori.
Aia, 45. minutua aurki izango dugu. Bai, luze jokatuko du. Nolabait iristeko aukera duten ate horren ingurura mintzat. Hortxe erdiratu, ez da txarra. Eta kontuz, bere atean sartu lezak. Bai, orain arte arriskua aurrera sortu du Ordiziak, eta bueno. Azkarratera orain Oiartzunek, baina ez du asmatu batezainak pase horrekin. Kanpora alboko sake izango da. Hartok aterako du. Hau bukatzear da, 10 segundu, eta gero, ez dakite, minuturen bat edo gehituko duen, baina ez dut uste, askorik gehituko duenik. Ez da geldik eta askorik egon. Nahiko jarraitu izan da partida. Eta, Oiartzun orain kontuz, hortxe, eskerrak buruz atera duen hori. Bai, Otaegi argi onden hor, bestela bakarri zegoen, bi aurrelariekin. Hortxe alboko sakea goiz azkarratera, Ordiziak, baina Oiartzune berreskuratu baloia. Oso ondo atera dira hortik. Jokaldi hona hoian. Bai, toke batean oso ondo jolasten du Oiartzunek. Paretak eta oso ondo egiten dituzte. Hortxe, erdira, bikain, eta horrein ezkerregalean du aukera, baina lasai jokatu orain. Ez du Etxeberria ikusi, baina bazi joan Etxeberria, egaletik. Horrein ez du asmatu, Ordiziaren txako baloia, lehenengo zatia amaitzeko, nik uste azken jokaldia izango dela. Segituan adieratziko du epaiak lehen zatiaren amaiera. Ordizia jetxi baloi hori. Ezkerre galera ireki, orain ez dakit nora bota nahi zuen baloi hori. Ez dio sondema, baina kontuz, aukera izan liteke. Nik uste azkena izango dela hau. Euskineko honea, Iraitz Garmendiari. Erdiratu egin behar, ara. Eta justu, amaiera, ez du utzi, erdireketa egiten. Eta hori ari zaio protestatzen orain, Bai. Ordiziako jokalaria, kapitaina hain zuzen. Jokaldia. Badu Lillok zer hitzegina. Bankiloan edo, Lehen zatia amaitu zaigu. Lehenan 45 minutua jokatuta, utxeta 2. Partida segituan iritsi da lehen gola, Oiartzunentzat, penaltiz. Bai, investigatu inbarko dugu guain. Ikertzeko moduko penaltia izan da, ez bai gara guintzat ez gara konturatu. Eta, bastakit lehen zatia balorazio laburtxo bat egitekotan. Esan, Oiartzun oso ondo ikusi dut, zelaian kokatuta, baloia oso ondo ateratzen du. Eta, penaltiarena ikusi nahiko nuke errepikapena, ea nola izan den, nahi sentsatzea dut esko bat izan dela. Eta bigarrengoa, bai izan dela erdiraketa oso ona, baina bigarrengo jokaldia hori ez dugu ondo tapatu, eta bakarrik aurrelariak egin du. Eta, Ordizik, defentsan badu zer egina horrelakoetan despiste horiek gehiago kontrolatzen. Eta, behintzat, golaren bila aritu dira, aber suerte daukagun bigarrengo zati honetan. Balio seguraski izango duela zer esan, hortxe atxeden aldian, aldageletan, eta ea sendo ateratzen den etxeko taldea, eta utxeta biko hori pintzate berdintzeko, edo markagailu iraultzeko ere aukera baduen. Hementxe utziko dugu, bigarren zatian itzuliko gara, hemendik 10 minutu edo 15 minutu ingurura, eta horixe, gero arte, ondo izan. Erdiaroko hiribilduaren inguruan hasi da Ordizia berdez inguratuta. Herriko bihotza da plaza, eta azoka plazarena. Bertan biltzen garen ordiziarron taupada sendoak dira bizia ematen diotenak. Baserritarren eta erosleen taupadak. Gure dantzak bizirik mantentzen dituzten dantzari ordiziarren taupadak. Indartsu datozen ordiziar belaunaldi berrien taupadak. Ordiziako aitonamonak bizimodu osasuntsura mugiarazten dituzten taupadak. Jatorri ezberdinetatik etorri arren, gurekin bat egiten duten ordizia anitz eta aberatsaren taupadak. Ordiziaren iraganean, ondo sustraituta, etorkizunera garamatzaten taupadak. Helburu partekatua lortzeko, ordiziarrak elkartzeko gai diren biderkatutako taupadak.
inor atzean utzi gabe, ordiziarren taupada guztiek batzen dute. Ordiziako persona bakoitza, taupada bakoitza da ederra. Eta are ederragoa guztien batura. Halakoa da ordiziarren izaera. Irekia, askea, sortzailea, parte hartzailea eta lagunkoia bezain zintzoa. Aberatsa eta anitza da ordizia. Herri benetan bizia. Ordizia, bizi herria.
Jartzuran. Amalaue. Marin sartu. Zein kendu. Ez du, lehen kendu. Bueno hementxe gara, dagoeneko bigarren zati hastear da, eta hortxe jartzen jokalari bat faltatzen zelera sartzeko. Aldaketa ere izan dugu, 14 sartu da Marin Oiartzungo aldetik, baina ez dakigu nor geratu den aulkian. Beraz, utzi eta bi, horrentxe hasiko da bigarren zatia, hortxe, ekin diote bigarren zatiari, Ordizia jokatzen orain atzetik. Bai, Ordiziak ez du momentuz aldaketarik egin. Eta ea mentalidade positiboa daukagun, da emaitzari behiratu gabe, aurre gaitu Nordo Altuna. Hortxe Altuna orain erdiratzeko moduan oso ondo errekortatuta hor, ez berriro ere, bikaina, ez du asmatu, baina orain bai, hortxe area ertzean, ez du ondo kontrolatu baloi hori, baina ondo bereskuratuta baloia Ordiziak, hortxe ezkerre galetik erdiratu, ez dago inor, ondo atera orain, Oiartzune baloi hori, ustikada. Eta ojo, 9. zenbakiarekin. Ondo babestuta baloi hori. Hartok ondo babestu du bai. Eta hortxe ezkerre galetik erasoan Ordizia, goiz lortzen duen lehen gola. Orain bereskuratu Oiartzunek. Ireki ondo bereskuratuta. Ondo harto. Baina. Falta dirazi du. Falta dirazu bai. Falta izango da Oiartzunentzat. Eta atera zaigu, eguzkia, berriro ere. Hortxe dabil, sartu atera. Haize asko dabil, da noiz benka... Elurrera ikusten dugu, aizkorrin. Bai, eta hotza iken du. Eta hortxe, luze jokatu Oiartzunek, ondo atera buruz orain Ordiziako defentsak. Ateratzen duen guztiz, baina Oiartzune bereskuratu orain kontuz. Ireki ezkerre galera, ez du ondo asmatu, baloi ateratzen Oiartzunentzako aukera izan daiteke. Hortxe da, eta ondo galditu, Iriartek ez du ondo errematatu. Oiartzun aurrelariak etxeko enzorionerako. Bai, 6. zenbakia, Leonet. Eta bigarren zati hasi bezain pronto hortxe ikusten dugu Lio Urduri. Gaur kilometroak egingo ditu bai. Metro gutxita, baina egingo ditu. Hortxe orain, Ordizia baloia ikutzen, posesio gehiagorekin lehen zatia baino lehen minutu hauetan. Hortxe eskuina galeten. Xabi Altuna, beti bezala jokalari langilea. Orain ondo bereskuratu Oiartzune baloia, erditi jokatzen lasai ikutzen, ondo ikutzen dute hauek. Pase batera, baina ondo bereskuratu Ordiziak orain. Iraitza bereskuratu du. Pasea hor da Oskar, irudoaz. Ondo kendu dio baloia. Pasea zuen hor erdia, Kalbillo zuen, baina... Bintzat aukera izan du. Ez da, modu txarra. Ez da aukera txarra izan, baina... Bigarren zati hasteko. Beste mentalidade bat ematen du, daukela Ordizik, aurrera egin nahi du. Eta hortxe, luze. Aldaketa oso ona, azkuek ondo gelditu, baina joan egintzaio baloia. Ondo bereskuratu Ordiziak. Hartok bueltatu dio azkueri. Ezkerre galera ireki. Erdiraketa bat ateratzeri duen. Hortxe, ondo errekortea abriro ere. Hirugarren zaio atera. Eta kontuz Oiartzun horrein, kontra erasoa. Batekin doa. Eta berriro ere 9. Garzia. Garzia, hortxe, buruz buru. Orain ondo jetxi dira laguntzera, baina hori errubiko batean sartu da, baina behartzuen enez. Bateko saka izango da Ordiziarentzat. Motz, Otagiri. Eta azkar atera du bai. Azkar atera du, ez du demora galtzerik Ordiziak. Eta hortxe Iriarte baloiarekin berriro ere Motz. Orain aldatu, ezkerre galera ireki. Laguntza eske harto. Kontuz, alde egin dio baloia pixka bat. Eta, bereskuratuko du Ordiziak, orain Iriarterekin jokatuko du. Kalbillo gatzera. Eta ireki luze. Berriro hasita goain luze bai. Hor galparsoro dugu. Ez du ondo. Iristen den. Alboko saka izango da, Ordiziarentzat. Azkar atera. Autopase, ona zen hori, eta orain erdiratzeko aukera izango du, hortxe aukera izan dezake,
Ez du erdiratu lehenengoan, kornerra. Bueno, bigarren zatia hasteko behintzat, beste mentalidade batekin Bai, atera etxeko taldea. Pare bat alditan iritsi gara, eta bueno, interesgarria izango litzeke lehen gol bat sartzea, horrek motivazio aldetik asko lagunduko luke. Baina, bueno, Oiartzun da Ondarrak oso ondo daude jarrita, eta defendatu ere oso ondo egiten dute. Hortxe erdiratu, aukera izan dezake, ez da txarra, luze joan da hori. Eta orain kontuz, Ordiziak, bueno, ondo... Azko ez da iritsi moztu do behintzat, kontraerasoa. Eta dagoeneko ikusten ditugu jokalari bari berotzen. Ordiziaren partetik, azte ugari ikusten dira hor. Bai, horre Kalbillo ikusten dugu. Sanz, Gartzia, Mustafa Samake, Eneko Vega, eta Aitor Altuna, dena daude beroketa lanetan. Hortxe berotzen, Oiartzun aldetik ere ikusten ditugu, batzukan Erain artean 3 juvenil. Ikusi beharko, hortxe, Iriarte baloiarekin orain. Ordiziak gehiago du baloia orain, baina asmatu egin behar ate aurrean. Ondo buruz orain, Oiartzungo defentsa. Zail txamarra, gainetik pasatzea, defentsa oso ondo kokatu da. Kontraerasetan, argi bili beharra dute. Hortxe, Garzia beti biltzen baita hor. Bai, Argi. 9. zenbakidun jokalaria hor dago. Danetan, arriskutsua benetan, Ordiziarentzat. Hortxe, Ordiziak orain aukera izan dezake. Hortxe, erason eskuina galetik alde egin dio baloi horrek. Kalbillo hori, bai. Eta Oiartzunentzako izango da alboko sake. Luze kolpatu, Oiartzungo defentsak, buruz ondo. Berirore buruz, baloia josten duten. Ordiziarentzako, atzean jokatu. Luze orain. Posesio gehiagokin ikusten dugu Ordizie, deno baino. Oso nabaloi hori. Baita ere Oiartzunek lan erdia inda dauka, eta bueno, agien esango du, utzi diezai egu pixka bat, baina baloi hartzen duen momentuan arriskua sortzen da. Hortxe, justu baina iritsi da, Oiartzungo defentsa. Jon Mikelek karrera erra indu iristeko. Baloia kolpatu gogor, buruz orain. Ez du ezer adierazi epaileak, ezagit. Nik uste garbi egin duela salto, ez da geldi geratu da. Hartok, bai, baina amargarra zenbakiak ez du saltorik egin, ezagit hori bere falta ez ote den, berez. Alboko sake izango da. Oiartzunentzat. Oea egitea edo nola ditzen diote horri, kontuz, hori ondo atera du, ondo ikusi du. Bere kidea, erdirak eta bat atera nahian dabil, baina ez da lortuko. Alboko sake izango da, Ordiziarentzat. Ordizia hobetoago atera da, bigarren zatian, baina asmatu egin behar ate aurrean. Hortxe buruz orain. Zaiena hori izaten da, ba. Bai, beti asmatzea izan dut zaila. Horretik dain garestiak aurrelariak. Eta kontuzaren baloi oso ona sartu diote Oiartzungo. Azkar ibilida hor eskerrak. Ondo, atera. Erauskinek baloia. Ondo, Ordiziarentzako izango da baloi hori. Hor defentsari azkar ibilida, pasea bingeneka. Erasorako aukera orain. Ordoa, Iraitz Garmendia, Altuna baloi eske. Hor jaso du. Oso notakoiez. Hori hartzen da, oso napareta. Bueno, zerbait lortzen dugun, horrela. Sensazio hobeak Ordizian. Kornerra izango da, beste bat, Ordiziarentzat. Lehen iristen den. Geroz eta lehenago be. Hartok aterako du ezkerrarekin. Beraz, sensazio itxia izango dela bai. Aizeak usten dio meintzat. Lillo horrai da. Nola kokatu behar dien da. Hortxe, atera itxia esan bezala. Bai. Baloia hori indikan airean da. Ugaitzek ikutu buruz. Berriro ere, horzak duze pasatu den. Buruarekin elkar jo dute. Eta Ordiziko jokalariaren falta badirudi. Baina aukera izan dugu, eta hori izatxarra. Bai, barrurazikoan, baloi hori, lehenengoa behintzat, eta orain sekulako kolpe hartu du honek. Bai, buruan edo mareatu xamarra ematen du dagoela, ez dugu jokalarien zenbakia ikusten. Gusten biak buruarekin eman dutela elkar, jogo dutela elkar. Ez dakit odolik izango duen, baina... Lau zenbakia iruditu zait dela. Beaumont edo
ez dakigu zenbaterainoko izango zen buruko hori, baina bueno, badirudi ondo dagoela. Hortxe Zelai erdira joan barra dauka, berriro irtetzeko. Berriro sartzeko zelaian, eta bitartean Kolpea besterik ez. Inarrak aterako du. Luze seguraski. Dagoeneko eskatzen ari da epaiari sartzeko, baina txerron egin beharko du pixka bat. Bai, lau zenbakia dugu, Beaumont. Hortxe, luze atera. Ondo Ordizia orain buruz. Ea aprobetxatzen duen Ondo mozu Oskarrek. Ea ba, ireki, baina ez du asmatu orain. Ez da asmatu. Ondo preskuratuta Ordiziak orain, ireki eskuine galera. Hortxe doa. Eta ordia korrika lau zenbakia, Ondo zentrala erdiratu. gainea. Aukera izan liteke hori, ea ba. Kalbillok. Zer egiten duen, buelta eman nahi du. Oso pase ona. Ara. Oso pase ona sartu dio. Baina ezkararekin. Azkuek egin duena, bazuen tokia, denbora, Bai. eta ez dakigu, zer intentzioa zuen hor porteria bota duen, erdiratzera edo joan den. erdiratzea zen, edo azkenen ez bat eta ez beste. Bai, baina esan bezala, denbora izan du hor, baloia hobeto xago jarri, aurrera xago joan eta kolpatzeko, baina, bueno, ez dakit. Bai, urduritasunak ekartzen duen Baina, bueno, tensioa izaten da hori, baina aukera polita izan da, oso pase ona egin du Kalbilluko poz, Bai, eta kontuz orain, oihartzuneko. ez zuten espero hori, eta bueno, baina, bueno, Ordizi gogotsu. Hortxe ikusten dugu, sekulako harria bota du. Bai, Nahi eta bai. nahi gabe, baina beak ere ez du ulertzen ez hor zer egin duen. pixka bat agian harrapatu dio, ez dakit. Zuen espero agian, baina ez dakit. Pasea bitzat bikaina izan da, oso ona. Hor norbaitek aipatu doa ze txaranga jaurtiketa, ez dakit zer esan nahiko duen horrekin, baina hemen nahi gu ere YouTubeko partido ikusten, da bueno, komentarioak egiten dituzue horrela, eta Bai. grazioso iruditu zait, txaranga jaurtiketa. Ba, hortxe kontu ze oihartzun erasoan orain, oso aukera ona izan liteke, kanpoko taldearentzat, hortxe area kanpotik jaurti, ondo Iriarte orain. Utxeta bi, 11. minutuan, Ordizia behar du, lehen gola. Eta ondo ari dira, orain bigarren zatian. Bai, beste itxura bat ematen ari Beste itxura dira. bat, Bai, Kalbillo Ja, kontuz bien zuen, artean atera nahi zuen, baina ez da erresa hori. orain oihartzun ebereskuratu, ondo Ordizia berriro ere. Ez da asmatu, pasa horrekin ez da asmatu. Eta bi aldaketa prest Oiartzunen Ba, bai, hortxe hor ditugu. sartuko dira. 17. Noble, Noble. eta beste ez dugu ikusten. Mazazpia eta 11 uste dut agian. Ez 11 ez, nintzat. Hortxe aldaketa, bikoitza, aldaketa Bestea bikoitza. 16. zenbakiarekin Izmendi. Hortxe, Eta aldaketa. zelai utzi dute, okorrezpanago 11. zenbakia, Kazabon, eta besteari ez diogu ba, zenbakia ikusten, Hori ez du barkatuko. eta ez ditugu ezautzen beraz. Bai. Eta hortxe. Ordizin ere ez dakit, lehenengo Ja, aldaketa Gartzia ikusten dugu hemen, Erdiratu dezake kontuz, Iriarte kondo. Hori. Gartzia petoak entzen, beraz badirudi hurrengo aldaketa bera izango dela. Hortxe, aldaketa. Jokalari azkarra, aurrelaria, eta 100% emango duela ziur. Ba, hortxe sartuko da ba, dena ematen duen horietako bat. Aritz Gartzia. 18. zenbakiarekin, ezakigu nork kenduko duen. Kalbillo agian, Hori da, lehiorekin Edo. izketan. Azken instrukzioak emanez. Eta Ordizia orain baloia ikutzen, ea ba, erasoan, ezkerre galean, ea, zer ateratzen den, oso baloia hori, Kalbillo iristen den, ez defentsa ez iritsiko da da, iritsiko. utzi egingo du ondo gainera, Bai, lau zenbakiak, eta tekosak izango da. Beaumontek utzi egin du, kolpea Oia, hartu duen zuentzako. jokalari berdina. Hortxe, aterako Oiartzungo atezainak luze. Eta Ordizia kondo buruz orain. Bingen eroskin moztu du. Ea, baloia jaisteko modu handien, baina baiten Baina Oiartzun. berriro ere hasi gara pixka baloia galtzen, eta Ireki. Oiartzune baloia duenean, arriskua, Hortxe, eskuine galean da baloiarekin hor Oiartzungo jokalaria sartu berria gainera. Kontuz orain, hori amarra ona da. Kalitatea badu eta horren erdiratzeko aukera. Hortxe, erdiratu, kontuz, eta kornerra izango da. Ondo bidali du baloi hori. eta Zaran jokalari ikusetzaio kalitatezko jokalari dela. Bai. Berak egin ditu baita ere lehenengo zatian pase bikain asko. Hor lerroen tartetik.
Eta segituan nik uste kornera atera eta hortxe iritsiko dela aldaketa, Ordiziaren lehen aldaketa. Bai, ikusten dugu Lillo eta Pedro Núñez delegatuaren ondoan. Baina, Ordiziak aterako du. Kornerra, atera, oso itxita, kontuz. Eta kanpora joan da, baina... Olimpiko sartzen moduko esan hori. Hor dugu Pedro. Horren iritsiko da aldaketa. Aldaketa eskatzen. Eta Zelaia utziko duena. Ander Calvillo izango da. Hortxe, juvenila. Bai, lan bikaina egin du. Eta bueno, Aritz jokalari azkarra eta badakigu bera dena mengola eta esperientziak ematen duen ere bai. Ba bueno, ea, aldaketa honekin behintzat. Bai, lesionatua egon da eta bueno, aber nola bueltatzen den. Gogorekin izango da behintzat. Suposatzen dugu baietz. Hortxe, Ordizia ikutzen orain, atzetik. Ea ba, iristen den lehen gol hori etxekoentzat. Behintzat, presio pixka bat jartzeko aurkariari. Impotentzia erakusten, Oskar Eroski momentu honetan. Pazientzia pixka bat. Ondo frenatu diatzelariak, baina... Ez da erresa izaten, baina pazientzia pixka bat behar dute. Hortxe, atera, alboko sakea. Oihartzun edu baloia orain, ondo bereskuratu Ordiziak, baina berriro ere Oihartzun entzako izango da baloi hori. Luze jokatu orain, eta Iriartek hartzeko moduko izango da. Bai. Amotzean jokatu. 16 minutu dagoeneko, eta bueno, pare batetan inguratu bai, baina ez du aukera asko gehiagorik eduki Ordizik. Oihartzunek badu bere abantaila, beraz lasaio jolasten. Luze jokatu du orain, baina bueno, eta ateko saka lortu du. Borrokatu du, baina ez zuen espero hori Iraitz Armendiak eta rebotean harrapatu du. Ba, berriro ere hortxe Luze aterako du Oihartzun gotezainak 16. minutuan Ordiziak huts, Oihartzunek 2. Kontuz Otaegi hor. Ez du oso atera baloi hori, aukera izan liteke orain Oihartzunentzat. Goikoetxeak hartu du baloia. Hortxe atzera berdirak eta abiatuko dute edo ez atzera. Jokalari, ez dauka presarik eta jokaldia ondo antolatuko du Oihartzunek. Hortxe Luze orain, ezker galera ireki berriro ere, kontuz. Ea, tak. Jokoz kanpo. Ba, 17. minutuan, 2. zatian, huts eta 2. Eskoz ere esnatuago edo sartu da bintzat Ordizia 2. zati honetan, baina golik ez badago. Ba, gutxi asko egin liteke. Baina, bueno, oraindik badago demora. Ea ba, baloia hortxe goran. Orain, Ordiziak du baloia. Ondo bereskuratu. Ondo moztu, Azkuek zerbait ateratzen hortik. Alboko sakea izango da, eta etxaron egingo du. Ea, ba, ondo irekita, baina... Faiatu egin du defentsa, baina ez da iritsiko Oskar, ez dena bat. Harto berriro ere Azkueri, gelditzen duen baloia, ondo gelditu baina, Oskarrek saiakera egin du, baina berriro ere... Bueno, reboteak eta reboteak, baina... Ea noiz rebote bat gure favoren juten den. Hortxe, orain ez da baloia talde aldatzen da, une guztian. Ogaitz Serrano falta, ez da iritsi, eta... Ba hortxe, Luze jokatu Oihartzunek, ondo buruz, orain Ordizia, hortxe atera liteke kontraerasoan pixka bat, baina ez nahiago dute lasai ibili, ondo ireki orain eskuine galera, ondo jetxi baloi hori. Garrekin utzi dio Anderrek iraitzi, baina... Ordiziak, hortxe, motzean atera, bizi-bizi, denborari galdu gabe, atzeran jokatu orain. Aldatu egingo du jokua. Ondo ireki. Ea ba, bilatzen duten lehen gol hori. Hortxe aukera, oso ondo utzita. Oso ondo, Azkuek, hor dugu Gartzia. Hortxe, area ertzean, ea ze bilatzen duen, bestaldean bakarri da, ez du ondo gauzatu pase hori. Zaio ondo atera Oskarri, eskubin galparsoro zuen baloi eske, baina... Eta hortxe, atzetik aterako du berriro baloia Ordiziak. Eskuinera,
Eta esan bezala lan handi gehiena Ordiziak egin behar du orain. Bai. Oiartzun eroso dago eta hori da. ez du zertarako presarik. 2 goleko errenta du. Eta Ordizia orain erasoan, kontuz, ziritsi diteke. Ordoa Gartzia. Zer egiten den oso hori, erregatzea. Atzera inorrez, Ordo iraitz. Eman eta defensak atera du, ze pena jokaldi ederra. Hor ez da zer gertatu den. Falta. Ez da zer gertatu den hor. Bai, ez dutzi, falta irazi. Ez da Oskar Erauskin ez ote den. Bueno, hor txau beste aukera bate, aukera politia, falta... Sarrera arraron bat, baloiik etzegoen eta hor paseatzea ikusi dugu, baina ondo bota bai, baina ez badirudi bea sartu dela Oskar baloia lapurtza, baina nik uste, Ordiziaren aldiz. Bai, ez alde, beak gaina hartu du baloia, bea dauke botatzeko goa, gogotsu dago, Oskar gola sartu nahi du. Aurrelaria da, eta horrelari gola sartzek ematen dien motivazioa, beti da ea zortea duen, konzentrazio maila, eta guain gol bat oso garrantzitsua izango litzateke. Baina, ez da toki txarra, oso toki honean dago baloi hori, ondo jo ezkero. Ordiziko Messi dugun hemen. Ba. Gartziare hor dago. Bitatu, Jaurti, eta gola! Ordizi gola, Oskar Erauskin, bazuen gogoa Oskarrek. Hortxe, Ordiziarentzako lehenengoa falta. Horrek asko motibatzen du. Bikan Jaurti du. Oso polite gola. Ikusi egingo dugu berriro hemen. Azpitik bota du bai. Barreraren eskuinaldetik. Oso ondo. Zutoinaren ondotik. Eta atezainak ezin izan du ezer egin. Eta Oiartzunek beste aldaketa bat egingo du. Bueno, bat eta bi. Eta Martzen Bakiak enduko du Ladazaran izugarrizko partidu egin du jokalari honek. Benetan jokalari trebea eta ona, zoriontzeko modukoa, eta 18. zenbakia Bengoetxea irtengo da. Partida bikaina jolastuta hor txerretiratu da futbol zelaitik. Oso partida hona egin du bai. Garzia bikain jolastu du, segura paseak sartu ditu. Eta Ordizik motivazio hori lortzen duen. Orain moralki behintzat hau bada. Falta oso politia, ondo botata Oskar. Bai. Beak hartu du segituan baloia, konbentzituta zegoen, eta horrek ere asko esan nahi du. Eta orain Oiartzunek izan dezake aukera erdiratzeko hor, kontuz, ondo atera du baloi hori. Eta xantz dugu prest irtetzeko. Ez dakik guztia aldaketa egin duen, nik uste erdilari lanetan ibiltzen dela gehienetan. Segituan beste aldaketa bat izango dugu, etxeko taldean. Asier xantz. Eta lehenengo aldaketa bintzat fruituak eman ditu. Bigarrenak. Gartziak jokaldi oso politia egin du. Ikatzen duen, beste gol bat. Hortxe, Oiartzungo taldearentzako aukera orain. Ondo atera du baloia. Espegatu du Ordizik, baina buruz Oiartzunek aurrera berriro ere, ondo Ordiziak bereskuratu. Ondo, Altunari. Ondo orain. Oskarrek edarkia Gartziak lortzen duen, berriro ere Oskarrek oso luze Altunari, baina luze xamar. Defentsarentzako, baina alboko saka izango da Ordiziarentzat. Eta golak ekarri di Ordiziari guain energi puntu hori, edo puntu hori, eta aldaketa norrek kenduko du, Otaegi kenduko du. Iker Otaegi. Eta bere ordez, Asier Sanz. Oso, badirudi partiduaren bila... erasorako aukera. Gola, erasoko jokalaria, eta... Atzekoak kendu du. Defentsan gutxigorekin ibilikote den. Hortxe Ordiziak alboko sakeatera. Bat eta bi orain. Gertuago dirudi behintzat partida. Ezote da nahiko arriskutsua hau Oiartzunekin jokatzen du mendua, baina Eta Oiartzunen... Ez dago besterik, irabazi behar da. Puntuak irabazi behar da, bestela zuluan sartu eta gero ez dago atatzerik. Batez ere etxean zerbait atera berra dago. Hortxe erdiratu orain, aukera izan liteke, Jaurti, eta, etzen txarra, eta beste aukera bat, ez dago inor. Horrelako asko ikusten ari gara, ez dakit ze gertatzen den. Ikusita horrelakoak aritzek lortzen dituela, gutxienez atzetik edo laguntzen goraldea egin. Iristen ari da Ordizi, eta hori positiboa da, baina bakarrik gerratea ezin da egin. Eta... partida behintzat girotu zaigu, bat eta bi, golba besterik ez, partida berdintzeko. Esperantza badagoela baindik, eta badirudi beste aldaketa bat ingola horizik, juvenil bat, Eneko Bega. Eta kontuz orain, ondo. Erdilaria hau ere. Ondo atera Ordizia baloia orain.
Azkutu Azkuek luze, Aurrera, baina ez dago inor zegoen hasi error. ez du begiratu ere egin. Eta orain hori hartzune bereskuratu baloia, motzean jokatu, ez du asmatu pase Horretzen horrekin. lasai baloia hartu eta pasea luze pase jokatu, oso politia bikaina luzea. pase hori, oso ona. Galparsorentzat. Sartu lezake lerro tartean, ez du ikusi. Hor Gartzia zuloan sartzen ari zara. Bueno, ondo atera du. Zora, Gordoa berriro ere. atera Ea lezake. orain honetan norbait duen apoio bezala. Hortxe. Ondo erdiratu. Luze, Oskarrek buruz ez. Eta ez du asmatu luzegi joan da, baina beste aukera badu. Bueno, sensazio onak Hortxe, area ordiziarekin, ertzean, bingenek, jaurti, porteria bota, baina eta uxua. erdira. Baina bueno, hor dago, intentzioa eta gogoa. Garrantzitsua benetan. Bueno, luze aterako du, oi hartzun batezainak, gora. Luze ez dakit, baina gora Luze bai. da, luze baino gehiago altu. Ea hortxe orain hartzun erasoan kontuz, ez dakit jokoz kanpo bai. Jokoz kanpo bai, 16. zenbakia jokoz kanpo zegoen. Bueno, ordizia ondo Eta orain, justo ari da, zuzenketak egiten. oi hartzun ez Zaio zerbait gustatu. Oi hartzun ez da bileroso. Eta hortxe iriarte baloiarekin orain, luze joko du, ez, motzean. Zean hartori, baloiarekin hasi nahi du ordiziak. Pase errexaba bilatu, Hortxe, luze, luze orain. Xantzek. Baloia Xantzek ona izan ditu, baina pena bat, atzean zuen Oskar Zai, baina ondo atzera baloia orain ordizia bereskuratu du. bai, behintzat posesioa mantentzen dugu eta berdinketaren bila. Ireki eskuine galera. Hortxe erdian jokatu, oso ona sartu du, Oso ona erdiratu pasea. egingo du ordiziak, aukera izan liteke. Anderrek erdira ondo. Motz, Ez da iritsi lau ziren ba, hor errematatzeko, baina Iraitz. motz jokatu du. Xantzek moztu, ez du falta adirazi, bueno. Ondo atera orain, alboko saka izango da, oi hartzunentzat. Bueno, beste aukera bat izan du, eta Eneko Bega, juvenila. beste aldaketa bat, oi hartzunen partetik. Ordiziaren partetik. Eta nor kenduko du, Iraitz Garmendia badirudi kenduko duela. Bestaldetik irtengo da, bitzemakiarekin. Beraz, ez dakit nik ze aldaketa mota nun jarriko duen Ander Galparsoro agian atzeago jarriko du. Eta Bega Anderren tokian. Ba, hirugarren aldaketa izango da, ordiziarentzat egin duena. Eta beste alboko Ez ba, sake bat. badirudi lateral moduan jarriko duela Eneko Bega. Beste alboko sake bat oi hartzunentzat orain. 27. minutua, bigarren zati honetan, bat eta bi. Bai, luzea, sakea. Eta lehenengo ikutu duena, lehenen baloi ikutzen duena Begak. Hortxe oi hartzun orain. Gogotxu atera da, gogotxu, baloia Erasoan. lapurtu. Hori da, atzera. Luze baloia, ea Oskar honetan iristen den. Ordiziako defentsak ondo alboko sake izango da ordiziarentzat. Eta poliki-poliki aurkariaren porteria inguratzen. Hortxe, motzean jokatu, baloia sartu ari hartzean. Hortxe da, ardiratu dezake, erdiraketa kornerra izango. Kornerra izango da, bai. Bueno, beste mentalidade bat ikusten dugu ordizian Bai, iruditzen zaidala. Gola iritsi denetik behintzat, martxa bat sartu dute, martxa bat aurrera egin dute, eta orain berdinketa gertuago dago, bat eta hirukoa baino. Eta hala beharko luke. Eta hor kanpoan zalegoa entzuten dugu, ordizia. Ez dakit nundikan, ze gradan ezin du zalegoak egon, baina nunbaitetik ari dira ikusten. Kontuz, erdiraketa luze egin du, luzegi, aukeran. Alboko sake izango da. Ja ba, zer egiten duen, agian luze, edo Guain bai dudik gabe Motzean atzean jokatuko du. konzentrazio handia behar dela, ze arrisgatu egingo dugu hor aurrean, baina Ez da txarra, ez da baino hor. Eta ondo atera du orain oi hartzungo defentsak, iriarteri... Ez, defentsak, bai, iriarteri pasa, buruz. eta badirudi jartzun atzera bota dela edo, zen Zertxoa, bai. Baina, bueno, oraindik geratzen da, gogotsu ari da aurrera, eta bueno, 15 minutu atzean ez da gutxi, Ez da git, baina, bueno, bera ikusiko dute. eak atzean balima daude, gu errexago iritsiko aurrera. Aukera goio gintza bai. Eta orain, ba, ordizia erasoan, ona sartu hori pasea, Asko bikaina ikutu, buruz, jaisten jetxi, duen area aritzek. atzean, jokoz kanpo. Jokoz kanpo. Bueno, Berriro ikusi beharko dugu jokaldi hori.
Hortxe aterako du atezainak luze. Buruz orain ondo oihartzunez, Ordiziak izena antzekoak dira eta Bai, Ordizi Oihartzun. Demo guztian, hasten ez? Ondo harto. Falta izango da, bai. Falta, bai. Hogeita... Luze jokatuko duela. Hori da. 29. minutua, bat eta bi. Ez ba. Ez dugu asmatzen gaur. Guluzeak motz. Motzean jokatu, baloia nahi du orain. Ordiziak atzera egin dute Oihartzunarre pixka bat, eta kontuz aukera izan liteke osona, ez da iritsi. Gutxi batik, baina hortxe taila bat gehiago, falta izan zaio, zapatilan. Alaxe da, bai. Negona zen txarra. Taldaketa egingo du Oihartzunek. Bai, Amausgarren zerbakia irtetzeko prest, Etxabe. Ea ba, hortxe baloia airean, denbora ugari, kontuz. Suposatzen dute atzekalde igual gogortu nahiko duela Oihartzunek, ikusita partida nola doan momentu honetan. Zaren atzetik baloia atera nahian, Oihartzun, luze jokatu atezainak, baina inor ez dago aurrean, Ordizia ez, Oihartzun atzean da, sartuta. Eta orain, baloia bintzat Ordiziak izango du. Hor Gartziak, orain aukerak sortu behar eta asmatu behar. Bai. Lasai esaten dio Gartziak, lasai baloia eukitzeko, bakarrik bai dago, eta Mustafa Samake Ordizin irtetzeko prest 16. zenbakiarekin, haure erdilaria izaten da. Ara, kontuz hor, eskerrak ez duen asmatu. Bai, 18. zenbakiak Bengoetxeak eukidu aukera, baina gure atezain Iriarte adi egon da, bazpadere. Hemen aldaketa bikoitz izango dugu, talde bakoitzeko bana. Segituan, eta hortxe, luze jokatu Iriartek. Ea ba, orain, Ordiziak ez Oihartzun bereskuratu du baloia. Kontuz, kontraerasoa izan liteke, baina ondo kokatuta daude. Oihartzungo jokalariak, baina kontuz. Horrazue, baloia eraman nahi zuen, baina arriskutsua zen hori. Asmatu orain, eta albokosak izango da atxeko taldearentzat, orain bai aldaketa. Oihartzune bintzat orain egingo du. Oskar Erauskin genduko du Ordiziak ere orain egingo duela, denbora zuatzeatik. Eta Mustafa Samak aurrelari bat kendu, eta erdilari indartsu bat aterako du Ordiziak. Ba, bere potentziak zerbait ematen dion. Baina, gaur Oskar naiz eta emaitza ona ez izan, momentuz, kontentu irtetzeko. Bere etekin atera bai dio, falta oso polita bota du, gola oso polita. Hor, Patxia Kostak zauriendu egiten du. Bigarren entrenatzaileak. Hortxe, albokosak aterako du. Nahiko luze, ondo orraztu, baina Oihartzungo defentsak ondo atera baloi hori, eta kontuz orain. Eta gaur Julen Artoz zoragarri daukagu urratzean, ziur, ez ditu baloia galtzen. Hortxe, Iriartek baloia lurrean jarri, luze jokatuko du. Ordo Asanz. Berazko iristen den. Ea ba, ezker galetik orain. Ordizia erdiratu, ez dago inor. Ez zegoen inor, Mustafak hartzen duen ez, altunak hartu du. Ondo bereskuratu Ordiziak orain. Hortxe ariatik gertu, aloia sartu ez du ulertu Gartziak pasea, pena bat, pase politia zen, baina ez du ondo ulertu pase hori Aritz Gartziak. Luze berirore altu. Luze eta kanpora. Aizki eman dio. Eta Ordiziarentzako baloia berirore albokosaka izango da, zelai erdian. Hortxe, jokatu, ondo Oihartzungo defentsa orain. Onda defentsa hor. Eta orain ireki egingo du beste aldera azkar, ez dio demorarik eman. Luze berriro ere. Azkar galetik seharrituko dute, ondo defentsa orain, luze. Bingen Erauskinek moztu buruarekin, Aberazkoek orain zer egiten duen, pase luzea, baina ez dago inor hor. Eta Urdin berriro ere. Oihartzun nabarmen orain baloiarekin, baina bilatu beharra du, atea. Hortxe, bikaina, pasea, ertilizatu du baloia. Ez dauke paserik, hor oso pase, moztu egin du, Ander zegoen, prest, Azkue berriro luze, beste aldera, hartzen duen, Begak oso pase polita, eta aukera izugarria Aritzek eduki duena. Ze ondo ikusi duen aurreratuta zegoela atezaina, baina ez du ondo asmatu.
gainetik bota dio, baina... Bueno, bildur pixka bat eukiko dute Oiartzungoak momentu zala. Bueno, beharko lukete behintzat, atzean sartuta dira, baina... Gertutik joan da, baina hemen ari garra berriro ikusten guk, retornoan atzeago ikusten dugu partidua, eta bueno, horrek abantaitxoa ematen digu jokaldi ondo ikusteko. Alboko sake orain Ordiziaren zat, Ordizia du baloia, posesioan nabarmen bigarren zati honetan, orain etekin jatea beharra dago, posesio horri, baloiaren jabetza horri, berdinketa bat lortu behintzat, eta gero zergatik ez, bairu erna, baina Ez iristen den, ez da iritsi. Ordizia beresuratuko du Altuna baloia, hortxe, atzean jokatu lasai. Bingen Erauskinek jaso. Ireki, orain oso ona pase hori, baina... Ordoalega juvenila, a ber. Ez da, alboko Ez sakea... ikutu dio, baina ez da irten baloia, bai. Izango da, Aizko esan du, beraz. Eta bueno, bere debuta egingo du Ordizian, Kalbilok. Barkatu, Kalbilo ez Txurruka, Kalbilo egin du, jokatu lehenengo partean, da Txurruka irtengo da guain, hau ere juvenila. Normalen kanpo erdin jokatzen duen jokalaria. Bueno, oso ondo... Epa, zera dira zidu. Falta. Falta Oiartzunentzat. Esango dugu. Zela jardian. Guain gontan luze jokatu du, Albora. Ondo azkoa di zegoen. Ez dakit nahi eta utzi dion atezainari, baina bueno, ondo zaio. Motzean jokatu. Galdu egin du. Berreskuratu Oiartzune baloia. Hor, hiru jokalari lauditu erasoan. Hori da presioa egin duena Altunak, oso ondo, moztu. Ondo orain erdiran ikutu, beste aldera ireki. Eskuine galetik. Vega. Ondo sartu dio, ez buruz ondo atera du Oiartzungo defentsak. Galparso hori pasatzeko, baina moztu egin dio, eta ea. Txurruka nola tatzen zaigun. Urduritasunak ere izango dira, gaztea jokalaria. Bukatu egin behar ditu jokaldiak orain Ordiziak. Eta ea, gola iristen den. Alboko sakea berriore. Eta partida garbia izaten ari da, falta oso gutxi. Lehen zatian ikusi ditugu, hiru txartel hori, baina besterik ez, beste gozondirik ez. Hortxe Ordizia erasoan orain, baina ez du asmatu eta kontu ze, Oiartzun atera diteke, baina ez dago inor. Min egin du, jokalari, Oiartzungo jokalariak. Kanpora bidaliko du baloi hori. Eta hortxe, bueno, 37 minutu, partida bukatzeko 8 minutu, luzapena gehitu behar zaio horri. Bat eta bi, ea ba, azken minutu hauetan aurrekoan hementxe Altamiran azkeneko minutuak etxeko entzat ez ziren oso onak izan. Azken minutuan iritsi baitzen azken gol hori, ikusi behar gaur beste alderantziz pasatzen den. Etzen gaizki egongo. Eta azkeneko minutuan binakoa. Nago 17. zenbakiarekin, Julen Txurruka. Oiartzun orain jokoan ez du baloia, ez dio asko irauten baloiak Oiartzuni, atzean sartuta daude, baina hala ere bazpare kontu zibili behar dago atzean defentsan. Badiru ez dagoela zer ikusirik, lehenengo zatian ikusi dugun Ordizi, eta guain ikusten ari gana Ordizi horrekin. Eta Oiartzunen aldetik berdin. Baina Oiartzun defentsan, bueno, oso gaizki estabil, nahiko ondo, hala ere. Gartziak apurtzeko aukera izan du, baina bueno, alboko sakea lortu du. Eta aldaketa nork kenduko du. Hortxe atera da, atea ondotik. Bingen Erauskin iruditzen zait. Ander Galparsoro, 7 zenbakiarekin. Eta Txurruka barrura. Partidu politia egin du Anderrek, eta bueno. Bueno, alboko sakea, luze jartzen duen edo motzean, jokatzen duen. Aber, debuta ona daukan, eta gol batekin balima da, hobe. Noski. Hortxe, motzean jokatuko du, oso ondo, erdiratzeko duen. Ez du aukerarik izan hor, baina... Korapilatu zaio, epa. Eta Gartziaren falta, penalti eskatzen zuen hemen jendeak, baina berea izan da falta. Ikusten dugun. Ja, nekatuta ikusten dugu Oiartzungo atzelaria. Luze jokatuko du Oiartzungo atezainak. Hortxe, presari gabe. Ondo orain, buruz.
urraztu, eta Oiartzune baloia ondo kontrolatu. Bueno, Oiartzune bereskuratu segituan. Epa, piztu zera dirazi, ez dago ezer. Txurruka Ondo oso ondo ireki, aldatu oso du, paseo oso ona, ondo aukera izan liteke, iritsi da, gola! Hortxe Ordiziaren bigarrena, sekulako pasea. Xabier Altuna! Bai, gola. Txurruka irten eta izugarrizko pasea egin dio, sekulako izugarrizko pase polita. Sekulako Badagoela pasea. etorkizuna Ordizian, badagoela. Sekulako pasea sartu dio, eta definizio ere bikaina izan da. Hortxe 2 eta 2, 6 minuturen faltan, eta luzapena ditu hartzei horri noski. Bueno, a ber, gaurkoan ikusten dugun aurrekoaren kontrakoa. Hori da. Ea horrela den, Ordizi oso gogotsu ikusten dugu indartxu, ez du partida hau galdu nahi. Bueno, orain motivazio nabarmena izango da orain Ordiziako jokalarien buruetan. Hasieran esan dugun bezala gainera horlakoak egiten ditu Ordizik, galtzen jun eta remonta da, baina guain konzentrazioa behar dugu. Hori da. Eta batez ere defentsan akatsik ez egin. Hori da. Eta Iriarte luze jokatu orain, 2 eta 2, partida politia gaia ezeko azken 5 minutu hauetan. Hortxe baloia buruz airean da. Ondo, Mustafa. Txurruka gogotxu atera baita ere, gure gazte hauek energia dutela ikusten da. Ondo, Iriarterekin jokatu, honek luze jokatu behar du, presio altu baita. Bueno, ondo. Hortxe luze jokatu. Urruti jun, baina bueno, behintzen. Ea ba. Gartziak hor danak borrokatzen ditu, badakigu nolakoen jokalari hau. Ez du baloi bat galdutzat ematen da, gaina lagune izaten die, venga! Hortxe, alboko sakeako izatera du, Azkar. Ea ba, hirugarrena iristen den. Hortxe, erdiratu, ez da jende askor, ondo atera bakarrik, Mustafa, are hartzean. Ea ba, jaurti ez dake, oso polita hau ere, berriro ere Altunari. Epa, justu hor. Bueno, kornerra. Zoragarri atera zaigu gaur Julen Txurruka. Esango genuke bere debuta dela lehenengo taldearekin. Bueno, ba, debuta ona, mintzat. Eta, vamos, zoragarri esan berra dago. Hortxe, kornerra beste aukera bat. Haze aldaketa partidan, haze aldaketa. 2 eta 2, 52 minutu. 3 minutu inguru amaitzeko, bueno, luzapena bituta noski. Eta orain puntutxo gana talde bientzat, hala bugatu ezkero, baina hortxe aukera 3. sartzeko Ordiziarentzat erdiratu eta gola! Gola Mustafa gola! Gola! Erdirak eta bikaina izan da, itxia. Gola Ordizik, zoragarria benetan, Mustafa Xamake. Hortxe zen Mustafa buruz, itxaroten eta ederki sartu gainera, eta bueno, Batxoko taldea 3 eta 2 aurretik orain. Gehiagotan esan barko ditugu horrelakoak, Bai. Esan dugu horri merezi zuela Ordizik, eta bueno. Bai, bigarren zatia behintzat, Ordizian izango baloia, une guztian. Horrela, mantentzen dugun bukaer arte. Eta Zoragarri Ordizik egin duen bigarren zatia. Bai. Hor ikusten dugu kornerra, errematatu duena, Mustafa Xamake. Zoragarri errematea. Zerikusirik ez, lehenengo zatia eta bigarrena. Lehenengoan Jaun eta Jabe Oiartzun, eta bigarrengoan Ordizia Jaun eta Jabe. Eta oso ondo Gartzia badoa, bigarren zutoinera jokatuko du, baina defentsak asmatu egin du, eta kornerra izango da, ez, ateko sakea. Ateko sakea. Bazirudien barruan zegoela. Aukera paregabea zen hori, 3 baten kontra, bigarren zutoinan bakarri zen Ordiziako jokalaria, baina... Bueno, ez dakit, nik Lillok zer esan dien bestuarioetan, baino, vamos. 3 eta 2, orain presa sartuko zaioa Oiartzuni, orain arte lasai ibili dira, atezaina ere oso lasai ibili da, atetik ateratzak ordua, baina... Baina ezin dugu lo hartu, ezin ditugu 3 puntu hauek galdu, Ordiziarentzat benetan garrantzitsua dira 3 puntu hauek. Honekin 7. jarriko litzateke sailkapenean. Falta izan da. 7. jarriko litzateke sailkapenean. Eta leno Lio urduri balima zegoen, guain zer esanik ez. Ari zaie zuzenketak egiten jokalari guztiei. Oiartzunen 3. porrota izango litzateke hau. Eta Ordiziarentzat 3. Ziguaren ez. Lehenengo garaipena. Garaipena lehenengoa. 6 puntutara joango litzateke. Hartok luze aterako du gain honetan. Hortxe, luze atera. Min egin dezaketela ikusi dute, eta Altunak... Hortik gaizki. Bai, ez dakit zer itetzio zuen aurreratu ikusi duela atezaina edo... Orain presa du. Oiartzun atezainak. Bai, alaxe da. Lasai ibili da lurrera bota eta orain presa du. Hortxe, Oiartzun orain.
orain aldatu beharra dute, aurrera egin beharra dute, eta Ordiziak argi ibili behar du atzean batez ere. Bai, hori esan behar nizun. Bigarren gola alaxe iritsi baita. Bai, konzentrazio maila are eta gehiago behar dute. Bueno, nik uste 3 gol sartuta motivazio. Itxi egingo du azkuek eta ateko sakea izango da. Partida barruan izango direla, segurazki konzentratuta. Eta ateko sakea Iriarteko orain lasai hartu beharko luke. Ez dago presarik orain. 45. minutua 15 segundu barru izango dugu. Ez dago zenbat luzatuko duen epaileak, ni suposatzen 3-4 minutu aldaketa diela eta aparteko geldialdirik ez dago, nantxe. Beste luzatuko duela, baina 3 minutu. Eta hortxe Iriartek luze aterako du, anola aldatu den partida, 3-2 lehen zatian eta 3 gaizki Iriartek oraingo honetan ba. 3-2 bigarren zatian eta 3-2. Emaitza horren alboko sake hori hartzunentzat. Ondo orraztu baloi hori, ondo atera, ondo oso atera, Mustafa hor baloi hori gesten duen, ondo betxita. Ondo, altura mantendu dute, ondo zabalduta. Luze hor, ea bega iristen den, eta iritsika, llega ingo da, gaztea, hor ikusten dira hankak. Bueno, hor laudoaz. Bueno, baina alboko sakea lortu du. Lasai hartu behar duen, lasai. Hemen gradan ditugun zuzendari hitza taldekoak eta urduri, ni neroni guain leno baino urduriago, esan. Baina, bueno, merezi du Ordizik, egin duen esfortzagatik behintzat, 3 puntuak merezi ditu. Arauzko 45 minutuak bigarren zatikoak noski amaituta, luzapenean sartuta gaude, 3-2 eta falta izango da. Gartziaren falta, eskuarekin heldu du aurkaria. Utsi beharra dio orain Ordiziak emaitza honi, 3 puntu, bikain etorriko litzezkiok etxeko taldeari. Lehen 3 partidatan 3 berdinketa, orain beste 3 puntu, 6ra joango litzateke, 7. postura sailkapenean. Baina badirudi talde hontan sufritu gabe ezakigula irabazten. Baina bueno, ongi etorriak 3 puntuak. Horrela bukatzen badu behintzat. Hori da. Sartek zabaldu egin du, asko iritsi naia, baina ez da iritsiko. Orain konzentrazio behar dugu atzekalde hortan. Laguntzak eta zerari dira protestan? Oso aurrean atera omen du. Atzeago izan omen da, baina badakigu jokalari horrelakoetan beti saiatzen dirala metro pare bat edo 3 irabazten. Bueno, kontuz, orain Oiartzun erasoan argi ibili beharra dute Ordiziarrek. Mustafa oso ondo moztu du hori. Azken minutuetan sartuta luzapenean gaude, kontuz, area ertzean orain Oiartzun, ondo moztuta, ez du ondo atera baloi hori, Oiartzunetzako aukera, eta eskerrak. Portero izugarri, ze politia jaurtiketa eta ze politia gelditua. Bai, justu iritsi da, baina ondo, langara gero, bidali du baloia. Oso ondo ikusi du, aurreratuta zegoela, eta gelditua zoragarria, baina jaurtiketa ere meritu guztia, Jaurtiketa oso ona, izan da goitik. Oso jaurtiketa ona. Iriarte eta langaren. Pozoina zamakin baloi horrek, pozoina. Baina Iriarten gelditua zoragarria izan da. Luze aterako du, eta ez da errepikapenean. Langan. Behatz puntekin ikutu du Langara. Luze aterako du, ez asko geratuko, minutu bat 2, txartel hori aterako dio. Txartel hori denbora galtzegatik. Eta orain Luze, ekatuko du. Hortxe. Luze, mantendu imar dugu baloia. Altuna, ez da jokalari bera bizenak bior bezala altuena, baino baloia altuak danak eramaten ditu, salto ederra dauka eta ezkerregaletik orain erdilatu dezake, Luzegi jo du baloi hori, Luzegi. Eta, bueno, Oiartzunek ez du asmatu. Nekatuta daude Oiartzungo jokalari ere. Hor ikusten dugu Martine Marcos porteroen entrenatzailea jokalari izaten lasai bukatuta dagoela. Bueno, alboko sake izango da eta nik uste segituan 3 puntu hauek bukatu beharko lukela. Oso garrantzitsu dira eta Ordizik behar ditu. Motzean atera eta kornerra, ez ateko sakea. Eta ateko sakea. Ateko sakea izango da Oiartzunentzat eta ez dakit irudi bultza egin duela, Gartziak esaten zuen bultza egin diotela, baina ez du epaileak horrela ikusi. Eta guain, Oiartzunetan agora botako ditu. Kontuz orain aukera izan dezake Oiartzunek, argibide beharra du Ordiziako defentsak, erdirak eta atera azpitik. Bingen eraskine moztu, lasai orain Luze pasatuko dio. Eta amaitu da partidua. Hori da lasaitua Ordiziarentzat. Hori da lasaitua. 3 puntu oso baliotsu, Ordiziako taldearentzat 3-2, partida amaituta. Beharrezkoak 3 puntuak. Bai. Etxeko taldearentzat.
eta hala izan da, utxetabi... Lehenengo garaipena, aurretik emaitza goberena berdinketak izan ziren, aurreko partiduen etxean antzeko zerbait gertatu zen baina beste aldera, Ordiziak 3, Zarautzen 4. Haze 2 partida ikusi ditugun hemen Altamiran, Eta gaur honetan behintzat gure alde, Ordiziaren alde. Eta esan beharra dago, berriro esango dut, insistituko dut, etorkizuna badagoela. Juvenilak ateratzen dira eta izugarrizko lan polita egiten dute. Txurrukak egin duen pasea zoragarria izan da Altunari. Faltaz gola ere oso nahi izan da. Eta gaurkoan benetan taldea zoriontzeko modukoa. Partida amaituta, 3 eta 2, mentxe Ordiziako Altamira futbol zelaian, Ordiziak 3, Oiartzunek 2, partida guztiz alrebes hasi da, 8-2, baina markagailua iraultzea lortu dute, 2. zatian, eta esan bezala, 3 puntu gehiago, eta 7. postuan kokatuko litzateke orain Ordizia, eta Oiartzun hortxe 3. postuan geratuko da, lehena jartzeko aukera zuen, baina hortxe geratuko da, itxaron egin beharko du beste astebete zuintzat, lehenengo postu hori lortzeko. Eta esan bezala oso baliotsuak 3 puntuak, Ordiziarentzat, batez ere psikologikoki, 3 berdinketa zituen, 2 porrot, eta orain garaipentxo bat ez da gaizki etortzen. Eta hortxe ikusten ditugu Oiartzungo jokariak lertuta. Eta eserita etzan da eta... Psikologikoi zer egiten duen emaitzak, Ordizikoak, harro, kontentu, besarkadak ematen Lillo ikusten dugu hor jokalariak besarkatzen, partida oso politia izan da, bazirudien gaurkoan ere porrota jasoko genduela, eta ez dakite ze magia mota egin duen Lillok bestuariotan, baina Ordizia 2. zatian zeharo desberdin ikusi dugu, eta horrek ekarri ditu bere emaitzak. Lehenengo zatian ikusi dugu, nabarmen ikuste Oiartzun nagusi izan dela oso sendo jokatu dute, bai defentsan, bai erasoan, ondo kokatuta jokalari guztiak, 2. alderantziz izan da, Ordizia oso ondo aritu da, sendo, ondo kokatuta, posesioa batez ere baloiaren jabetza nabarmen izan da Ordiziarentzat, eta ez dakit konfiatu egin diren, edo ez dakit zer Oiartzungoak, eta 15 minuturen faltan hor atzean sartu dira, lerroak atzera bota dituzte, eta markagailua irauli dute, Ordiziarrak ez dakit ondo egin duten, nik uste zutela asmatu, hain goizatzean sartzen, baina... Horrela izan da, eta ikusi dugu nola Lillok arriskatu egin duen, atzelari bat kenduta erdileko jokalari bat sartuta, eta gero hortik aurrera aldaketak nahiko onak izan da, eta juvenilak egin duten lana berriro ere esango dut, zoragarria. Bai. Eta gaurko honetan Ordiziek puntua jaso ditun, ni pertsonalki puntu horiek eskaini daizkiot Pinguri. Esan genuen ebakuntza izan zuela, eta komplikazio txiki bat izan du, eta momentu honetan ingresatuta dugu, eta hemendik Pingu zuretzat 3 puntu horiek. Hortxe, 3 puntutxo orain baina aurrekoan nahi genuen, baina bintzat, 2 aste berandago etorri dira puntutxoak, eta dagoeneko zelaia utxutxik. Horrela da bai, ez dago giro, hemen gelditzeko. Eta aipatuko dugu, besterik ez, hurrengo jardunaldian Ordiziak Añorgaren aurka jokatuko dugula, etxean bertan, berriro ere, eta Oiartzunek Turinek izango du aurkari. Eta besterik ez, partida amaitu zaigu, 90 minutuak amaituta, 3 eta 2, Oiartzunen ez, Ordiziaren alde, esango dugu. Eta horixe, gu bihar itzuliko gara, bihar eskubaloia izango dugu, Ordiziako eskubaloia baita ere, beraz, Aitor, mila esker, hemen izategatik, eta hurrengo ere izango gara. Eskerrik asko zuei, zate, jake ezin duen partida ikustera etorri, behintzat aukera izateko, ematen duzuten aukera hori, jendeak uste aprobetxatzen duela, eta eskerrik asko zuei ere. Horixe guztia ikusten zulok, ondo izan eta ondo pasa. Aio! Erdiaroko hiribilduaren inguruan hasi da Ordizia berdez inguratuta. Herriko bihotza da plaza, eta azoka plazarena. Bertan biltzen garen Ordiziarron taupada sendoak dira bizia ematen diotenak. Baserritarren eta erosleen taupadak. Gure dantzak bizirik mantentzen dituzten dantzari Ordiziarren taupadak. Indartsu datozen Ordiziar belaunaldi berrien taupadak.
Ordiziako aitonamonak bizimodu osasuntsura mugiarazten dituzten taupadak. Jatorri ezberdinetatik etorri arren, gurekin bat egiten duten ordizia anitz eta aberatsaren taupadak. Ordiziaren iraganean, ondo sustraituta, etorkizunera garamatzaten taupadak. Helburu partekatua lortzeko, ordiziarrak elkartzeko gai diren biderkatutako taupadak. Inorratzean utzi gabe, ordiziarren taupada guztiek batzen dute. Ordiziako persona bakoitza, taupada bakoitza da ederra. Eta are ederragoa guztien batura. Halakoa da ordiziarren izaera. Irekia, askea, sortzailea, parte hartzailea eta lagunkoia bezain zintzoa. Aberatsa eta anitza da ordizia. Herri benetan bizia. Ordizia, bizi herria.